Zaldibarko zabortegira milaka tona altzairu errauts bota zituzten instalazioa amildu zen arte, geroztik altzairuetako zepa beltzak botatzeko beste biltegi batzuk aurkitu behar izan dituzte sektore horretako enpresek. Bada bestak beste Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gaur egun utzi egin diote errautsak botatzari, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira. Bertan, Euskal Herria Bilduko Zumarragako zinegotzi taldean jabetu zeniaz kamioian dana sartzen ari zela Zumarragako ArcelorMittalen instalazio horietan errautsak botatzera, naiz eta lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik urte hartan jarduera amaitutzat jota, itxiosteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat ireki zion administrazioak Arcelorrin, horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. Arratsaldeon guztioi, laster iritsiko diogu berriz industria hondakinen gaiari, izan ere ArcelorMittalen instalazioetan bota dituzte gutxienez urtebetez eta Jaurlaritzaren ikuskatzaileek arau hauste larria ohartarazi dute. Gainera, geologoen txostenek azpimarratu dute zabortegiak egonkortasun eskasa duela eta hondakinez gabiltzala Zaldibarko zabortegiko amiltzeak ingurumenean eragindako kalteak aztertzen ari den epaileak Lurtek enpresako bi geologo ikertu gisa deklaratzera deitu ditu. Hala, epaileak Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak eta Ekologistak Martxanek osaturiko akusazio partikularraren eskaera ontzat hartu du CEDEX inkesta zentroak hondamendiaren inguruan eginiko txostenean ezbaian jarri zuen Lurteken lana eta hark eginiko egonkortasun kalkuluak era berean CEDEXeko teknikari bat deitu du epaileak peritu lekuko gisa deklaratu dezan. Geologoen deklarazioa entzun ondoren erabakiko du epaileak pertsona gehiago inputatu ala ez deklarazio horiek urrian entzungo ditu epaileak eta ondorioz instrukzio epea 6 hilabetez luzatzea erabaki du, abenduaren batera arte gutxienez era berean Sonin Geoingenieritza bulegoko eta Construcciones Moyoa eraikuntza enpresako arduradunak bana-banan deitu ditu lekuko gisa deklaratzera eta deituriko guztiek 3 eguneko epea dute erabakiaren aurkako helegitea jartzeko. Bestaldetik laborari bat hilda Dozunaritze sarasketan traktorearekin istripua izan ondoren sindikatuen zenbaketaren arabera Euskal Herrian aurten lan istripuan hildako 30 behargina da. 70 urteko laborari bat hilda asteazken honetan Duzunaritze sarasketan izandako traktore istripu batean ezbehar arratsaldeko 4 izan da. Gizona Azkonzabal auzoko bere soroan ari zen lanean traktoretik erori eginda eta azpian harrapatu du. Zerbitzu medikuak iritsi direnean bihotz biriketako geldialdian zegoen eta berehala hilda. Apirilean 70 urteko beste nekazari bat hil zen, urare lurra lantzen zebiela traktoreak harrapatuta. Bestaldetik Ukrainako gerraren ondotik inflazio handia eta aurreikuspen ekonomikoen okertzea ez dira oraingoz gai izan Hego Euskal Herriko lan merkatua bilakaera positibotik desbideratzeko. Maiatzean berriro txikitu da langabeen kopurua 3.576 lagun gutxiago baitaude langabe gisa erregistratuta Lanbideren zein Nafar Lansarearen bulegoetan. Idoia Mendia lan eta enplegu sailburuak eman ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako datuak entzun datu ez egin duen balorazioa. Nik uste dut gaurko datuak itxaropentsuak dira eta nik uste dut oso ondo erakusten dituela Espainiako gobernuak eta Euskadiko gobernuak ari garen politikak efektu baikorrak dituztela ekonomian eta enpresetan, enpresak itxaropentsuak daude, naiz eta zailtasunak izan, baina enplegua hasten ari da Euskadin. Eta gaur, inoiz baino gehiago dago Euskadin jende lanean, seguridade sozialari kotizatzen, eta gainera hori guztia eskubidearekin, eskubideekin. Gasolina garestitzen ari da eta dagoeneko jan egin ditu gobernuaren deskontuak laguntzen atarian baino 20 zentimo garestiago dago hegoaldean eta 26 iparraldean. Hala, Espainiako gobernuak iragarri du laguntza 3 hilabetez luzatuko duela. Gutxi iraundu Espainiako gobernuaren laguntzak gasolina kontsumitzaileei emandako arindua. Aprilaren batetik aurrera gutxienez 20 zentimoko deskontua jasotzen dute litroko Hego Euskal Herrian gasolindegien erabiltzaileek eta hain zuzen ere 20 zentimo garestitu da azken 2 hilabetetan gasolinaren prezioa. Aprilaren
urriaren bateko astean, batez beste, bat kakotx 83 euroan zegoen, 95 oktanoko gasolina litroan, eta atzoko eta gaurko datuen faltan bi kakotx 0,31 euroan dago aste honetan. Bestelakoan, Danimarkako herritarrek Europar Batasunaren defentsa politikan sartza erabaki dute, hain zuzen ere Maastrichteko itunean berretxitako salbuespena kentzaren alde egin dute boto emaien 76,9 erreferendumean. Danimarkako herritarrek erreferendumean baiezkoa eman diote Europar Batasunaren defentsa politikan parte hartzari botoen 79 zenbatuta, 76,9 egin dute herrialdeak indarrean izan duen salbuespena kentzaren alde. 1993an, Europar Batasuna sortu zuen Maastrichteko ituna onartzaren truke, Danimarkari onartu zitzaizkion 4 salbuespenetako bat zen defentsa eta segurtasun politikarena. Danimarka NATOko kide da, 49. urtetik eta aliantza militar horren nazioarteko misioetan parte hartu izan du, baita Nazio Batuen erakundaren izenean egin direnetan ere, ez ordea Europar Batasunak eratu izan dituenean, Maastrichteko itunean salbuespena negoziatu zuelako Bruselatik defentsa politika independentea mantentzeko. Errusiak Ukrainen baitu ondoren ordea, Danimarkan integrazio handiagoaren aldeko iritzia nagusitu da. Eta gurera bueltan kultur arlora jauzi, bakarrizketak egiten aritu da Lindane humorista azken aldian, Despotorra izeneko ikuskizuna darabil esku hartan hain zuzen ere, eta laster horrexen urteurrena ospatuko du Bilbo Rocken. Gurean gaur magazinean izan dugu gaur, eta alaxe aritu da aurki ospatzekoa duen urteurrenez. Lehenengo azaldu behar dugu, hau dela ibilbide osoko, urte osoko baten urteurrena. Raquel Torres eta biok elkartu ginen, eta biok sortu genuen Despotorra izeneko ikuskizuna, humorezko ikuskizuna, bertan berak monologo bat botatzen du 45 minutukoa, eta gero nik beste bat, eta horretaz aparte sortu dugu guk dakigula behintzat Euskal Herrian dagoen lehenengo open mic non emakumeak lehenesten diren, emakume humoregileak lehenesten ditugun. Eta lerroburuetan bukatzeko kiroletan Eibarrek kolpe latza hartu zuen igandean Alkorkonen eta ez zen zuzenan igolen mailara, naiz eta aurrena ekin zion jardunaldiari ondorioa berealakoa, kanporaketak jokatu behar eta biak jokatzea seinale ona esan nahiko bailuke, aurrenekoa gainditu duela, gaur hasiko da horretarako lanean, Girona aurkari duela haren zelaian itzulikoa igandean izango dute, Ipuruan alaxe mintzatu zen atzo Gaizka Garitano Eibarreko entrenatzailea. Baina beste batzutan ere egin dugu, erori garenean altxatu eta hori da futbola, hori da bizitza, kolpe bat jasotzen duzunean, ez daukazu besterik, berriro kirolak beste aukera bat ematen dizu beti eta orain beste aukera polit bat daukagu, playofferako sailkatu gara eta oraindik igoera posible da, gure eskuan dago, eta orain egin behar duguna da, usteot biharko partiduan ondo sartu eta berriro martxa hartu, ez dago besterik. Osteguneko lerroburuak horrela heldu diez eguneko argazkiari milaka tona altzairu errauts bota dituzte Zumarragan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean dagoeneko errautsak botatzari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira. Bertan ArcelorMittalek Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion eta Berria Hedabideak emandako informazioaren arabera Zumarragako udalak adierazi du Ormorrek ez duela obra baimenik zabortegian isurketak egiteko. Zaldibarko zabortegia amildu zenetik urtebete terdi igaro da. Milaka tona altzairu errauts botatzen zituzten bertan. 2019an esaterako fundizio eta eltzairutegietako 67.000 tona bota zituzten. Botatako materialen 20% inguru ziren altzairu fundizioetako hondakinak. ArcelorMittal izan zen altzairu enpresen artean Zaldibarko bezerorik fidelenetako bat. 1122 sarrera erregistratu zituen enpresa horrek Zaldibarren, gehienak Sestaoko plantarenak eta 10% inguru Olaberrikoarenak. Orain Zaldibarkoa itxita dagoelarik Berria Hedabideak eskuratu duen informazioaren arabera, Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota dituzte altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik hurrengo martxora arte. Dagoeneko errautsak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan.
Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitutza jota, itxiosteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat ireki zion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik, jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Berriak eskuratutako informazioaren arabera Jaurlaritzak Zumarragako EH Bilduri erantzun zion Ormorrek baduela hondakinen garraiorako baimena. Subiranisten arabera hori gauza bada eta bestea da Zumarragako gune horretan aritzeko baimena izatea, eta horrelakorik ez omen du. Bien bitartean berriak emandako informazioak zehazten du Zumarragako udalak adierazi duela Ormorrek ez duela obra baimenik zabortegian isurketak egiteko. Ordea itsas mailaren igoeraren ondorioak neurtzeko tresna bat aurkeztu du Aztik Marlit proiektuak olatuen talken eragina neurtzen du besteak beste Miarritzen, Bermeon, Donostian eta Zarautzen ari dira neurketak egiten Udane Arbeo. Azti zentro teknologikoa gidatu du Marlit proiektua berotze globalaren ondorioz kostaldeko herrietan sortutako arriskuen aurrean konponbideak bilatzeko helburuarekin. Emaitzen artean olatuen parametroak neurtzeko aukera ematen duen bideometria sisteman oinarritutako tresnen garapena eta olatue kostaldeko egituretan duten inpaktuaren indarra neurtzen duen sentsore bat edo olatu uholden prozesuak erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak daude. Berotze globalarekin batera datozen ondorioek hala nola itsasoaren bataz besteko maila handitzeak eta fenomeno meteorologiko kaltegarriek ondorio garrantzitsuak izan ditzakete kostaldeko zerrendan kokatutako populazioentzat. Horregatik eremu horietako arrisku klimatikoaren kudeak eta erronka handia bihurtu da administrazio publikoentzat. Egoera horri erantzuteko Azti zentro teknologikoak gidatu du azken bi urteetan Marlit mugaz gaindiko proiektua. Ekaitze kostaldean duten eragina ebaloatzeko eta aurre ikusteko gaur egun erabiltzen diren tresnak hobetzea eta automatizatzea izan da ekimenaren helburua. Ondorioak arintzera bideratutako neurrien diseinuan aurrera egin ahal izateko, bai epe laburrean, bai epe ertain eta luzean. Euskal Herriko kostaldea zehazki Mutriku, Bermeo, Zarautz, Donostia eta Biarritz eta Kataluniako kostaldea aztertu dituzte. Lortutako guztiarekin ekaitze kostaldean duten eraginari buruzko tokiko informazio zehatza biltzen duen datu base handi bat garatu da. Bestetik tresna teknologiko berritzaileak diseinatu dira. Adibidez, bideometrean oinarritutako soluzioak olatue kostaldean duten inpaktuaren, uinen inpaktuaren edo ekaitzen inpaktuaren parametroak eta inpaktuak monitorizatzeko aukera ematen dutenak. Era berean olatuen uholde prozesuak modu fidagarrian erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak garatzen lan eginda. Pedro Liria Aztiko ozeanografian aditu eta Marlit proiektuaren koordinatzaileak azaldu duenez, datu eta soluzio horiek kombinatuz gero, kostako arriskuak tokian nola evoluzionatuko duen ebaluatu ahal izango dute. Eta gainera neurri espezifikoak identifikatu ahal izango dituzte, lurralde bakoitzeko administrazio publikoek ezar ditzaten. Horren adibide da Biarritzeko kasua, non Marlit proiektuan lortutako emaitzetan oinarrituta olatuen eta uholdeen alertako iztiarrerako protokolo bat ezarri den. Gainera Biarritzerako metodo bat garatu dute aurre definitutako galera ekonomikoak ekarriko dituen ekaitza zenbat denboraz behin gertatuko den aztertzeko. Gainera proiektuaren esparruan diseinatutako tresnak dagoeneko probatzen ari dira Zarautzen, Bermeon, Mutrikun eta Donostian, Euskalmetek egiten duen erabileraren bidez. Eusko Legebiltzarraren gehiengoak atzera bota du alokairu soziala sustatzeko asmoz Euskal Herria Bilduk proposatu duen lege egitasmoa. Elkarrekin Podemos hiru taldeak ez gainerako taldeek ekimenaren aurka bozkatu dute osoko bilkuran eta beraz Legebiltzarrak ez du tramiterako onartu aurrez Eusko Jaurlaritzak emana zuen lege egitasmoaren aurkako iritzia eta aurko bilkuran EAJak eta PSek kontrako botoari eutsi diote. Aurka agertu dira Alaber, PP Ciudadanos eta Vox taldeak. Unai Fernandez de Betoño Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Uste dugu etxebizitza larrialdi baten aurrean gaudela, inoiz baino eskatzaile gehiago daude etxebideren zerrendan eskatuz alokairu sozialeko etxebizitza bat, ointxe bertan ja eskatzaile guztien 80%ak aldarrikatzen du edo eskatzen du alokairuko etxebizitza bat, momentu honetan 61.000 eskatzaile inguru dauzkagu, eta hoiei eskaintzeko etxebizitza parkea zenbatekoa da,
etxebizitza parke osoaren, eta lehen etxebizitza parke osoaren 3% ez da ailegatzen. Ez dugu ulertzen Jaurlaritzak irizpide negatiboa eman izana, ezta? Ez da izan sorpresa bat, baina bai justifikazioa edo ematen den arrazoi nagusia, alegia lege proposamen honek ez daukala justifikaziorik, ez dugu inondik inora ulertzen. Bestelakoan abian da Euskadi Bono denda kanpaina 640.000 kontsumo bonu jarriko dituzte zirkulazioan 3. edizio honetan, 6,4 milioi euroko aurrekontuarekin Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 4.000 eta 400 establezimenduk parte hartuko dute uztailaren 3 bitartean. Aporta 200.000 euros a esta iniciativa para poner en marcha, poner a disposición de los comercios alaveses 19.000 bonos adicionales a los que ya ponía el Gobierno vasco. Orokorren gehien notatu etena da batez ere gasolinan igoera zen, ni Trebiñoen bizi naiz eta egunero jundatori pila bat notatuen. Orokorren gauza asko igoia eta gure soldatak berdin mantentzeia eta kondizio igualian. La cesta de la compra ha subido mucho la luz, está subiendo la gasolina, está subiendo todo. Entonces a todos nos afecta, lógicamente, sí. Que ahora vas con 50 euros a comprar y llevas 4 cosas en el carro, o sea... Se anota muchísimo, pero mucho además. A nivel empresa sí que es cierto que apoya bastante a la venta, porque quieras que no es un 33% de descuento. De cara al ciudadano le viene estupendamente porque es una ayuda importante y a nosotros sí que es cierto que nos ayuda un poquito a aumentar el volumen de venta. Gaiz aldatuta berri, Xabier Atristain zigortzeko froga nagusien komunikazio garaian egindako deklarazioetatik abiatu zela onartuta ere, Espainiako Auzitegi Gorenak ez du onartuaren aurkako 17 urteko espetxe zigorra berrikustea. Izan ere, Gorenak ebatzi du horrez gain badirela bestelako froga gehiago eta beraz, ondorioztatu du deklarazio horiek gabe ere epaileak zigor ondorio berera ailegatu izango liratekeela. Giza eskubideen Europako Auzitegiak urtarriaren 18an emandako sententzia Espainian bete arazteko modua da. Auzitegi Gorenean berrikuspen helegitea jartzea, baina Auzitegiko zigor salako 3 epaileek ez dute baimenik eman defentsak berrikuspen helegite hori jartzeko ere. Hala Sortuk salatu du aurrekaririk gabeko astakeria bat dela Gorenaren sententzia eta erabateko inpunitatea ematen diela eskubideen urraketei. sententziaren arira entzun genuen gobernua esaten, gobernu honek nolabait errespetatu egiten dituela, ez, epaitegien ebazpenak eta hamarkadak pasa ditugu entzuten legea betetzeko dago. Bada, esaten duguna da, bete dezatela. Igande honetan hilaren 5ean Euskal Eskola Publikoak bere jai handia ospatuko du Bastidan. Aldarrikapen hitzordua izango da, ikastetxe horiek egiten duten lanari balioa emateko, gainera hitzordurako abestia ere badute dagoeneko. Maisa Emzik konposatu du hain zuzen ere, handitzen izena duen kantua bada bestiarekin nabarmendu gura izan dutenaz, informatzeko konexio egin dugu gaur Lourdes Imaz Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko kidearekin. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, han Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen, eta gero, abestiarekin ere, bai pixkat
esan nahi genuen eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, orduan pixka bat ideia horiek azpimarratuko nituzke. Hala, Euskal Eskola Publikoaren jaiaren 29. edizioa izango da igandekoa. Bastidan azitik gora lelopean Arabako Errioxako ikastetxe publikoak balioan jarri nahi dituzten, eskualdean kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko ezinbestekoak diren heinean. Gainera, Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu du eta kalejira aldarrikatzailea egingo dute jaialdian estilo nao. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte azitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kalejira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Hartu deguta, eski pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bongo, Euskal Herrikongo, auzotik hasita berdintasuna. Eta egunaren aitzakiaz begira zer izango dugun esku artean Hamaika Telebistan. Nik ez dakituen nik handikan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren, edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakituen nik handikan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren, edozein hiritar lehendakari. Eta Arabatik mugitu gabe Gasteizko txiribuelta akrobazia eta zirku eskolak Arabako hiriburuan kirol akrobatikoen garapena eta zirkuko kultura zabaldu eta sustatu nahi ditu ekimen hau Badel Norte kirol instalazioen barruan garatzen da, zentro barruan eskaintzen diren zerbitzu guztien artean sinergia bat sortzeko eta hala kirol ingurune osasungarria izateko bertan izan gara ekimenaren sustatzaile batekin Hortzi Akostarekin. Ikuskizunak eta zinema. Horretan da aditua Hortzi Akosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta hor hasi nintzen pixka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori ez zen niretzat. Etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta bapatean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko txiribuelta zirku eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala.
Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko mundu hau hirian. Zuk ilusio badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia super handia, garestia, zeren publikoa txikia izango da. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere, aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten, eta hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Eta osteguneko kontuak horrela direla iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan, Isla Bat taldaren Norbera bideokliparekin utziko zaituztegu, ala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez Duraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.atarian ondo izan eta bihar arte. Thank you.